Aspaldian ez bezalako jendetza bildu zen atzo Zenperen Lapurdin, Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko festan. Eguraldiak lagundutan, milaka euskaltzaleek gozatu zuten Zenpereko aintziraren inguruan, musikaz, dantzaz, antzerkiaz eta oro har giro ederraz. Aurtengo irabaziak, kanpoko Salvador Kolegioa berriro ikitzeko erabiliko dituzte. Urruñatik. Urruñatik, eta zen da, lehendabiziko urtea, etortu zaitela? Bai, berze urtetan ez ginen profile batek bazuen zerbait egitekoa, besteak ere bai, edo aurraka txiki, edo beti behar nuen zerbait aurten, hemen ginen postuan, eskola alde, nahiten nahi ez. Eta ze egiteko asmoa daukazue? Zer ingo izue gaur? Ez dakit, guan merton ikusi, ulertu denak ikusi, denak ezkert eskuin, gero, poko adio bat ere baian, eta gero, egun bat pasatu. Urretxutik. Urretxu eta Zumarra. Urretxu eta Zumarra, bai. Eta zer etortu zaite urtero, errurratera? Bai, urtero. Batez ere, iparraldeko ikastola laguntzeko, beharra dauketarako. Plana, gure plana, hemen disfrutau, toki guztan pizka gelditu eta daneratik ikusi, eta, bueno, hemen diru pizka gaztau, eta, lose. Txautu pata. Bai, pasaitarra gea, pasaien txurik etorri gea, giro derra, hemen betxen aurten. Urtero etortu zaite? Bai, urtero etortzeko itura dugu, iatzez ginen etorri, gura ditxarragatik eta, aurten etorri gea, eta merez izan etortzeak. Ipar Eskola Herriko ikastolea, babes berezia behar dute, eta, hemen dago jendetak guztionen izan babes emango diola, eta horren ere horrela izan da dia. Como